Bueno, jarri diazu sofa polit bat, baina altxe ingo naiz, bale? Uztetu eto, hobeto ingo eta hortikan. Bueno, pixkat, esplikatuko izuet nola hasi ginen, edo zer, zeiten dugun eta zeatik hasi ginen, eta gero garik esan duen bezala, ba, barra-barra dinga, eta dingadanga aipatuko ditut. Gauzat eskatuko izuet, bueno, beti esaten da, galderak eta bota lasaina ez zuenean, baina gaur egiten di joa. Osa, ni aspertzen banaiz, gero zuek aspertu ingo zatele bai, eta ez dugu inorrek nahi. Orduan hasiko naiz eta zein momentutan galdetu, bale? Bo. Bagoaz. Sorrera. Bueno, hor argazkia txuri beltzean jarri dut pixka temateko la zarri txura, baina bost urte bakar edo emakizkigu orduan ez dara. Hasi ginen lau ekintzaile, hor argazkia Unai Paul Ibanetan ikusten geha, geha telekomunikazio ingeniariak lauak, hemen teknunen ikasi genuen. Orduan, geha beti taldeko lanak eta elkarrekin egiten genitun. Ikusten genuen funtzionatzen genula, hasieran besterik gabe, eta lako baten unibertsitatean antolatu zituzten, antolatu zuten txapelketa moduko bat teknologia berriekin zerikusia zeukana. Idea zen, eman bartzen ditula ideak, oza, sortu bartzen un pixkat proiektu bat edo produktu bat teknologia berriekin, ba, nola ekarri horiek pixkat eguneroko gizartera edo. Zun guri bururatu zitzaigun, egitea ilarak, itxaron ilarak kudeatzeko sistema bat. Hau da, zu oain denei arreno batzea juten zea, runo hain zein bardego iritsi, itxoin, denboa pasa, eta azkenan zure txan nahi izten denean bi hor duta gero, ba, ja, iten dezu renovazioa. Ba, guk proposatzen genuen buska moduko bat, ordu, oain dela zazpi urtea, etzan telefonoak eta etzeuden hain garatuak, etzian ja eguneroko gauza. Orduan buska moduko bat proposatzen genuen, zuzoaz, hartzen duzu buska hori, segitzen duzu bai erosketa egiten baldin bazaude merkatalgune batean edo kafe hartzera zoaz edo nahi duzun enkargoa egiten duzu eta zure txanda denean abisatzen dizu buskara, orduan, eta zea, eta jazte zu itxoin, denbora hori aprobetxatzen duzu. Bale, horrekin eman ziguten lehenengo saria. Orduan, gu ikasle txarrak ez ginen, baina ononak ere ez. Emozionatu ginen nahikoa, horrekin nahiko bultza eman ziguten. Da, irakasleak eta ba, asitzez ezkogun, joe, hau izan daiteke negozio idea bat, edo mendikan garatu dezakezu zerbait. Baina gu geunden hirugarren mailan eta bueno, nahikoa geneukan ingenieritza ateatzeakin, osan genuen, bale, bai, ekarri saria, dirua eta listo, ez? Eta gero, bosgarren mailan daukagu asinatura bat da proiektu, edo, bueno, askotan, karrera askotan egoten da. Hor garatu behar dezu, enpresa baten bazeunde bezala egitazko proiektu bat. Eta gu proposatu genuen ea garatu genezaken, hor, konkurso hortan edo proiektu gura. Zetate deitu genion zure txan da. Horrein genuen, eta horre ba, matrikula jarri zegoen, makure lehenengo matrikula karrerakoa, imaginatzen zaten bezala. Eta ja, horrekin ja izan zen, ostra, ja, kinton gaude, ja, bueno, ez, ja, pixkat esatezu, ostra, ba, igual hemen dikaren ez, zerbait dezakegu. Eta, bueno, gero bukatu genuen, bakoitzak egin zuen bere proiektua, gutako batek, Paulek, garatu zuen proiektu final dekarrera bezala hori, zetate proiektua, baita ere oso nota ona aterata, orduan esan genuen ze, bat bita iru, animatzen geha, eta, bueno, pixkatu hasi ginen. Orduan hasi ginen merkatu azerketak eta egiten, Big Berri lanen, bakizu hor dago hitza bat pixkat inkubadora edo deitzen diotena, laguntzen dizue pixkat hasierako pauso horiek edo ematen. Eta horra hasi ginen, lortu genuen eroskirekin kontaktatzea eta pixkat gure idea kontatzea, gustatu zitzaien eta aipatu ziguten, bueno, nahi badezue proba bat egin dezakegu. Orduan horretarako ja eskatu ziguten enpresa izatea, orduan horri izan zen, orduan beraiekin kontratua ingenuna, izan zen ja pixkat, venga, aktin hasi zenean, 2007an. Bale, hortik, eroskinik eskatu ziguna, zan, no, bale, guri egin koletako sistema, horria telefonoekin genbiltzen, ja, telefonoan abisatzen dizu, zu jutezea, pantaila batean eskatzen dezu, venga, nahi dut erosi arrandegirako, eta esatu dizu, zure telefonoa ematen badiazu, abisatuko ditut, txenda dena, hartzen dezu telefonoa, eta listo. Gauza hor eskatu zigutela, ba, hori, pantaila eta telefonoaz gain, ba, mila estadistika gehiago ematea, ba, ze itxaron denborak, bakoitzak, be, langile bakoitzak zenbat tardatzen duen atenditzen, segunetan etortzen da jende gehiago, zenbatik hartzen diran eta ez diran atenditzen, bueno, dena, orduan sartu genituen hor, asko ze garapen ordu gehiago, ba, gure idea iniziala baino, ez, pixkat, asko ze gehiago zabaldu genuen. Eta horrez ginen, ba, telefono mugikorrekin, SMS-ak bidaliz abisurako, gero Bluetooth-arekin hasi ginen ere beste proiektuekin, no, pixkanak sartu ginen hor, smartphone-en munduan, edo gero smartphone-etan etorriko zena. Horain, ba, web aplikazioak eta holakoak ditugu. Bale. Hau da bideo bat, nola, bueno, pixkat esplikatzen duna, gure sistema horrek, ikabi sistemak, nola funtzionatzen duen, adibidez, kasu enten da, garberako bideo bat. Norbate probatu nahi badu, garberan dago jarreta, garberako elektronika eta errandia. Ba.
da normal hartu daiteke, zen norbaitek ez badu nahi abisatzea mugiera ere, paperakin berdin-berdin funtzionatzen da, kompatiblea da, biekin. Jarraitzen du erosketa egiten. Eta hori da, arrandegikoa, txarkuterikoa, pasatzen txanda. Iristen da bere zenbakia eta berari SMS bat iristen zaio. Hiru txanda barru, zure txanda izango da urdaitegian. Badakizuia ara jumarrezula. Da gero beraiek kudeatzeko, hori dana kudeatzeko erabiltzen duten herramienta. Hori. Azkenean estatistikak, kriston datu pila, ba gero hori daukate ba betiko semaforo koloreekin ba ikusteko segunetan jende gehiago eta hau izan zen gure lehenengo proiektu importantea edo egitazkoa. Zer gehiago egiten dugu, bueno, pixkatanetik, hau da hori da, ikabikoa, eta gero ba, web aplikazioak eta danetik tokatu zaigu ere bai, beti ingenieritzakin zer ikusia daukatenak, normalean ez ditugu egiten, otzaigu izkiku tokatzen webgune arruntak egitea, beti da, ba, dibidez, kasu honetan mantenimentoko aplikazio bat, ba, beti jarruarrarekin zer ikusia daukana kasu honetan, garajeko aten mantenimentua mateko da. Orduan, egoin arte, operadoreak edo mantenedoreak juten zean garajez garaje, ba, imaginatu, zure etxeko garajea, zure bizilagunen garajera, ba, ikusteko datu batzuk, konektatu behar ziren plaka elektronikara, eta ikusitzen bat aldiz irikidan, ze aberia dauzkan, nola konpondu dezaketan, edo noiz ekiz nibadak eta ekiz aldiz irikitzen denean, laizter tokatzen zaiola honi revisio bat. Hortako dena egiten dute kriston kilometro pila. Orduan egiten duguna da internetetik zuzenean. Jarri diogu router moduko bat plakari eta zuzenean internetetik konektatzen da bakoitza bere atetara. Holako gauzak egite ditugu. Gero esplikatuko dizuet, horra adibidez ikusten da hori, sarreren salmenta, gero barra-barrakin hobeto ikusiko dugu, nahiko garatu daukagu. Industriarekin lotuta dagoen beste aplikazio bat, hau, treneko rueda baten perfila neurtzen du. Hemen goran ikusten dezuen hori, da laser irakurle bat, laser neurgailu bat, orduan egiten du laserra pasa erruedan, eta perfileko datuak hartzen ditu. Orduan, lehen erabiltzen zuten PDA bat konektatzeko horrekin ikusteko, erruedeko perfila, nola dan ez, eta orain egiten dugu guk Android sistema batekin. Hor ahorratzen dute, kriston dirupia, eta hor ikusi dezakezu perfila, horrez da bere izten baina, ikusi dezakezu perfil ideala, eta ikusi dezakezu diferentzia eta horren arabera, gauza bat egingo eta beste. Beti diaholako gauza desberdinak, horrek niretzako gure lanak interesgarria hori dauka, beti sartezela beste norbaiten abenturan, da, bueno, engauen, hau, eta ikasten dugu, ba, trenetaz, edo tokatzez egunez, ez? Bale, hau dena egiteko, pues lau hasi gina, baina behatzi gaude. Hau da, lehen gaurtiko gabonetako postalean atera genitu largazkiak. Ba, simaz, ai, barkau. Marta, Aleix buelta manda dago hemen, baina lehenau bideoan bere oinak ikusituzue, usak karroak intzegoen. Eta modelo bezala nahiko jaioa da, ibiltzen dagunkin. Paul, Edu, Bizkaitar bakarra, Iban, hemeni, Itziar, Unai eta Arantxa. Piskat originalak izan genuen eta argazkiako latera genitu. Piskat euskarakin lotuta, ze kontatu dezakegu. Hemen egin dugu grafika bat, gure proiektuekin, iazko 2011-2012 proiektuekin. Orduan, berdez ikusten dituzuenak, dia totalak. Banatu ditugu lautan, web proiektuak edo ingenieritza proiektuak, lehenu kontatu dituzuetan bezala, Android sistemak, iPhone eta tabletetako sistemak eta sarreren salmenta sistemak. Sarreren salmentan hor bakarrik sartu ditugu ekitaldi bereziak, gero ikusiko ez duetan. Daukagu barra-barra plataformak edo zein jarri ditzakea bere sarrerak, saldu eta gu ez dugu zertan sartu behar, independientea da. Baina, badaude batzutan, adibidez, beheke norbaitek sarreren ekitaldi bat edo behar baldin badu ekitaldi bat laguntza bereziekin, bai jende asko dagoelako edo bai nahi dituzulako sarrera mota desberdinak lan due hor ja sartzen geha, beste zerbitzu mota bat ematen, orduan, hor eamabostoiek dira olakoak, haundiak, guazen esatea. Orduan, berdea dira totalak, gorriak dira euskera hutxean egin ditugunak, bezeroak ala eskatu digulako, pixkat mapa moduan ikusi dezazuen, eta gorri argi isiagoaz daudenak, hori edia, bi izkuntzetan edo gehiagotan daudenak, baina euskera hobesten dutenak.
adibidez, barra-barran kasuan lau hizkuntzetan dago, baina euskera hobesten dugu orduan, hor sartuko genuke. Vale. Ba hori, ba, ikusteko pixka zertan gabiltzan, leheno bat ez egiten genituen web proiektuak, ba, orain ja aplikazioak, bueno, eskaera hola dalako, ba, aplikazioak gehiago gabiltza aplikazioekin, eta sarrerak egin baita. Eta hemen bukatzeko jarri dizuguna bezeroekin, ba, bueno, nahiz proiektu batzuk lehan hitzak izan edo gazteleraz izan, bezeroekin euskara hitz egiten dugu adibidez. Orduan, gutxi gora bera, bezeroen 167-ekin euskaraz komunikatzen gara, eta 33-ekin ba, gazteleraz edo beste hizkuntza batean. Kukitzeko. Vale, hemen atera diogu pantailazo bat Androiderako egin ditugun aplikazioekin, ba, pixkat ikusteko, ba, pixkanaka bagoazela. Eta, bueno, banatik dago, azkeneko igual tokatu zaizkizuna, ba, piratena, hemen Donostiko Aste Nagusian antolatzen dutena, aurtengoa da hori. Kulturize espero dut ezaguna edukitzea eta bestela gero erakutsiko izuen nola deskargatu behar den. Kulturekitaldi agenda bada. Indet ere gure nahiko bestseller edo, bueno, exito gehienetako daukana, mendietarako aplikazioa, hor, mendirazoaz, eta da, check-in bat edo diteko mendi hortara igozeala. Badarraran nioa eta esan, etorri naiz. Gero guztietu zu rankin batzuk, zure lagunetatik zein jundan gehiotan, zenekin ditu mendi gehiago, mapa batean ikustetu zu zure banderak, konkistatzen bezala juten zera. Eta horrek erabiltzaile geroz eta gehiago azka gaina. Hasieran hor difusio lan nahiko handia egin genuen, eta nik uste ez nela zonun asmatu oso ondo igual jendearen gana iristen baita ere oso goizan, eta hainbeste jendek ez zeukan smartphonea gaur egun bezala. Hor behar dezu smartphoneko GPS-a ma, markatzeko enplan etorri naiz. Eta gu honekin hasi ginen dela lau urte dola, zuzen duna zuek gehiago, hiru. Bueno, hiru, eta ba, bueno, pixkanaka bai, baina oain ez dugu bat ere difusio egiten eta erabiltzaileak eroz eta gehiago dira eta mendiak ere bai. Orduan zetegu, bueno, igual replanteatu behar dugu beste ronda bat egitea hola pixkat bultzatzeko. Ba, kilometroak, hemen bukaeran daudenak igual bat ez daude estrenatuak, orduan bat ez dut propaganda gehiago egingo. Eta berdina iPhoneen kasuan. Ba, batzuk ikusi ez errepikatu daude, baina beste batzuk ba, eskatzen digu bezeroak. Bueno, nik bakarrenet iPhone. Edo nik nahi bientzarako, edo eskatzen digu bitu, nire nik nahi iritsi publiko ontara. Ze irutzen zaizue egokiagoa, iPhone, Android, edo bueno. Ba, piraten kasuan adibidez, erabakizuten bietarako egitea, gero ikusi da, asko ze jende gehiok kuriosidadea geneukan guk ere, jakiteko piraten munduan. Eta 160-a edo Android deskarrak izan dira, eta 30-a iPhone, orduan, bueno, piratak nahiko Android dirala, adibidez, horako gauzak ikaste ditugu gero. Vale, orduan pasako gaia, lehenengo proiektura, vale, barra-barra. Hau esan dizuten bezala da, sarreren salmenta webune bat. Zuk egin ditzakezu sarrerak erosi ekitaldi guztietarako, eta kudeatzaia baldin bazera, ekitaldi bat baldin badukazu, ba, sarrera saldu, oso modu errexan eta gure laguntzari gabe. Daukagu bideo bat aurkezpenena eta gero esplikatzen dizuet. Vale. Webidezko sarreren salmenta eta kontrol sistema da. Sistemaren funtzionamendu azaltuko dizugu, oso erratzen. Bakatan den webetik, zure kibarriako sarreak zaila diagetizatetu, bai puri orokorrean, eta botasun dugune pertsonalean ere. Azkenetan, zuzuk sortutako ekitaldiak sortik agertuko direlari. Ekitaldien buruzko informazio guztia jarri dezakezu bertan. Ordutegia, kokapena, atzeratu horretan bera geratu zen, eta mugimendu kontrolatu dezakezu aforoa eta sartutako sarrera kopurua. Hortaz, erabiltzaileak, kreditu txartelarekin sarrera erosi eta behin ordenagarritik inplikatu besterik ez du egin behar, inora joan behar eta behar. Ekitaldiaren egunean, sarbidea arduraduna, erraztasun osoz egiaztatuko du direla. Eta gozatzera! Ezaguna egiten zaizue? Ez? Bueno, igual ez zate joten nola kontzertu eta ekitalditara, ez dakit, eh? Baina... Bueno, kontzertu izuet nola iritsi ginen proiektu ontara. Euskal Herriko Bertxozale Elkarteak 2009an, zegoen Euskal Herriko Bertxolari Txapelketa, 2009an. Beraiek eskaera egin ziguten edo detektatu zuten beharra sarrerak online saltzeko. Ba, bestela, iara asko eta ditetiz duzelako ba, erostera juten zenean, ez? Ta, jende asko mugitzen du, geroz eta gehiago, orduan nolako zerbait. Bueno, orduan guk, ba, ingenieritza proiektu bezala, hartu genuen, eta bueno, zein dia zuen beharra, venga, buelta batzuk eman genizkien, eta sortu genien sistema bat propioa, beraientzako software bat, web aplikazio bat azkenean,
basarren salmenta guztia jartzeko. Baina bertsozal elkartekoek, bueno, bedre izitasun pila badazkate, ze daude alde batetik bazkideak bonoak saltzen dituzte gazteentzako, beste prezio bat jartzen dute. Egiten dituzte ekitaldiak ez dira beti toki berdinean. Euskal Herriko herri guztiako frontoiak erabiltzen dituzte, orduan. Eta pixka zen erronka guretzako ere, pixka gauzak, bueno, variable asko zeuden hor eta ber nola antolatuko gehan hori egiteko. Bueno, azkenan antolatu genien, hor lehenengo zailtasuna edo gauza importantena genaukana, zan sarrerak erostema duzu etxetik, zuk imprimatzen duzu zure impresoran, ba, abioieko txartela bezala, baina, karo, gero area joaten zera eta batek verifikatu behar du, norbatek samarrezu bale hau egitan erosi duzu. Eta fotokopiatu daiteke edo mila goza. Orduan, bilatu genien soluzio bat, dauzkate hemen irakurgai laser moduko batzuk, horrekin irakurtzen duzu, guk gure sistemana lotuta daude, orduan saldutako sarrera guztiak datu base baten daude, eta horrekin, irakurre horrekin, iten dizue, bale, barrakodea irakurri, barrakodea daukate sarrera bakoitzak, bere barrakodea dauka. Irakurri eta bale, torri da edo ez da torri. Baten batek ez badu bere sarrera eraman, baino imeia esaten badizu, badago modua, datu basean behiratzeko momentu batean, bale, bazuzea, torrezea eta sartu, berdin. Bale. Eta gu, printzipioz horrekin, nahiko pozik editu ginen. Nik uste gaina izan zen hala erronka, eta esan duen, ba, bitu, ba, ze ondo. Eta beken, finalean, ba, ama os mila pertsona sartzen ziren, ama os mila pertsona kontrolatu genitun sartzerakoan. Horre, euki genuen, guatzen ez urduritasun puntu bat, ze sentzi guten, ba, irikiko ditugu batiak, zeit, ordu betez, baina igual, bai, ordu betelenago, imaginatu. Ba, gero ez dakit diako furgoneta edo ez dakit zertzegoen horre holtzen erdin, ez zutela bekekoek, atiak ez zutuzten irikitzen, zuten uzten. Oa, hendik ezin da, ez dugu bukatu gure protokoloa, ba, ezin da iriki. Bueno, orduan kolak, bai, eskikusi. Osa, bi aldetaka, baina jendia zeon, toki guztetik. Eta hasi ziren, ez gara sartuko, berona sartzen gara, zakize, bueno, eta goia urduri, gaina genezkan, ba, ezakitu hogei pertsona edo etzian ateetan irakurleekin, eta pertsona horiek ere dira, ba, azkenean bertsozaleak edo bertsozale elkarteko bilatutako bolondresak. Duen beraiek ere ja urduritzen ja jende guztia, eta bueno, uste genuen izango zela pixkat kaos, baina azkenean, ba, ingenun, sartu zian denak gara izasi zen txapelketa, bo, orduan, jazta. Orduan, ba, pixkat guk hor ez aztu, baina zangenun, jazta, ba, venga, urrengora, ez? Osa zein aurrengo abentura. Eta pasatzez egun, pixka txapelketako olea eta pasazanean, Plateruena Durangoko kafe antzokikoek deitu ziguten nola ikusi zuten finalean hori, sistema hori, eta beraik olako zerbait behar zutela. Bueno, ordu nien genien gauza antzeko bat, sinpleagoa, beraientzako, berdina. Hoien bentaja edo da, beti Plateruen handirala beraien saioak. Ordu, bale, material berdina daukate, kontrolatzeko, laserri irakurleak, baina behintzat ez dira ibili behar frontoiz frontoi, ze bertsozaleen kasuan, bale, finala beken zen, baina semifinal guztietan, ibiltzekin ba, olako entxufe pila batekin, entxufatu haber behar dugu sarea, behar dugu argia, pixkat infrastruktura aldetik komplikatu hau zen. Orduan, hoien aldetik, ba, errexagoa ingenun, gaina ja lehenengo esperientziakin. Eta gero, urrengo urtean, etorri zaizkigun Euskal Herria zuzenean festivala, iparaldean egiten duten hiru egunetako festivala da, berdin, ikusi zutela bertso zale elkartekoena, eta horlako zerbait behar zutela. Orduan, hoiei ere ingenien. Hoien berezitasuna da, barra, osea, beraien webunean saltzea zaparte, bakoitzak saltzen du bere webunean, bertsozale elkartera sartzea, ba, nahi dut Bizkaiko txapelketarako edo, nahi dut finalerako, eta erosten duzu beraien webunean. Plateruna berdin, Plateruna sarrerak izena du, osea, beraien da, eta HZ festivala berdin. HZ festivala sarrerak hor erosten duzu, beria da. Baina HZ-akoak esan zuten, ja, baina guk sarrerak ere saldu nahi ditugu FNAC, eta Ticketnetetik beste kanal batzuk erabiltzen dituzte, ba, Frantzian oso erabiliak edo dialako, oso popularrak. Orduan, arazoa zen, gero nahiz dituztela kontrolatu, nahiz eta sarrera horiek FNAC-ekoak eta pixkat desberdinak izan, zezuk azkenan FNAC-en sarrera bat erosten zunean, ez dezu etxean imprimitzen, joan bertzea ere aldatzea edo nunbaiten impresora berezi batean imprimatu behar dezu, ba, nahiz eta hola izan, nahiz zuten momenturo jakin zema jende zegoen barruan. Zein gure sistemakin irakurleekin eta momentu lehak izu zenbaten barruan edo zenbat atera diren edo. Orduan sentzen duten, bueno, baiten bai guzu horako zerbait, eta ja, bain genuen beste aldaketa bat. Osa, bakoit denak pixka bat gaia berdina da, baina bakoitza dauzka bere gauza bereziak. Bale, orduan, hemen ja esan genuen, ostra, ba ez dakit jendeak esaten digu, igual badago merkatu bat hor, igual badago behar bat hemen inguruan horako gauzak, horako sistema bat egiteko. Eta pentsatu genuen egitea, sistema pixka bat bateratua. Eta horri deitu genion barra. Bale.
Orduan, egin genuen pixkat basikoa, eh? Denok, edo gure ustez, denok konpartitzen zituzten beharrekin. Bazkenean erosle guztiak zen nahi dute. Edo zein bar dute, ekitaldi bat aukeratu, barra-barran audia, barra-barran ingo dituzun bauzuak sarrera bat erosteko. Ekitaldi aukeratu, zenbat sarrera nahi ezun esan, ba, ni bakarrik, edo nireko herri erantzako bazortzi erosiko ditut. Eserleko aukeratu, batzutan ekitaldi batzuk izaten dialako numeratuak eta zure sila aukeratu behar duzu, ba, aukeratzen duzu. Zure datuak eman, ordaindu, ordaintzeko ordaindu dezakezu edo kreditu txartelarekin, PayPal bidez, edo helbideraketarekin. Hori ez da gure idea izan, baina adibidez bertsozale elkartean, beti danik, nola helbideraketa erabilidan, beti danik, eta jende ohitua dagoen, helbideraketa bidez, ba, fidatzen den jende nagusia batez ere eta hori, edo hori esaten digute behintzat, ba, helbideraketa egin behar da. Orduan, bueno, ba, hori ere badauka. Eta azkenik, ba, sarrera jaso eta inprimatu edo PDF-an gorde. Sartzen bazea mobilarekin ere, berdin-berdin onartzen dizute sarreran. Vale. Eta kudeatzailearen aldetik, ba, da, barra-barran kudeatzaile batek sartzen bazate kudeatzaile bezala edo, ba, ikusten duna. Ez da oso ondo ikusten, baina, bueno, azkenean egiten duzuna da, ekitaldi berri bat sortu, hortarako izen bat eskatzen dizu ekitaldiarena, lehenengo galdetzen dizu planoa daukazun edo ez. Argazki bat igo, data bat jarri, nundan, eta zenbat nahi duzun jarri salgai. Prezioak eta zenbat. Hor, ona dauka, ba, adibidez zu jartzen zu, benga, tope, ba, 300. Ikusten baduzu salmenta oso azkar dijoala, edo zein momentutan, 400, eta 400 dauzkazu. Etza ibili behar, benga, pentsatzen gara, benga, etxo, 400, benga, ez, osea, momentura aldatu dezakezu. Eta horrek ere, uste izu, pixkat margena, ba, imprentatik edo takiatik saldu nahi baditu zure, pixkat jolasteko horrekin, salmentan arabera. Bale, hori da, basikoa hori da, gero, martxan jartzen duzu, gaur bertan, eta gaur bertan, jendea erosten hasten da. Eta hor konsultatu dezakezu, hemen beste aukera hauekin. Ba, adibidez, zenbat sarrera salduta dauden, une oro. Ikusten duzu, zenbat zure ekitaldirako, eta ikusten duzu, zenek erosi duen, imeia, zenbat erosi dituen, zer dutan, dena ikusten da. Bueno. Bestalde, gonbidapenak ere bidali ditzakezu, hori hasieran etzan gure idea izan ere, baina gero ikasten duzun gauza bada, ba, adibidez, asko funtzionatzen du irratiekin eta babesleekin eta hola. Ba, beti jendeak, bale, uste izkizu takian bi, edo antzerki batean, ba, ez, eske taldeari utzi bartezkio bost, bueno, ba, zuzenean imeiez bidaltzen dizkiote, eta hola, ja, gestio guzti hori asko zer esrexago eta egiten da. Bale? Eta, bueno, ba, azkenekoa takiako aplikazioa dago, ba, dago modu bat, ba, zuk interneteko konexioa baldin badaukazu takian, zuzenean barra-barran sartzen zera, eta jendea etortzen bada erostera, ba, zuzenean hortik erosten diezu eta ematen diezu barra-barrakoa. Hora daukazu datu guztiak, bai takiakoak eta bai internetekoak, denak datu base berdinean. Eta dakizu informazioa gehi daukazu. Bale, orduan, pixkat ikusteko, ba, danetik saltzen dugula. Jaialdiak, dantzak, zineak, kontzertuak, hor ikastaroak adibidez, guk ez genuen hasieran ere hola planteatzen, zuri buruetzen zu sarrerak eta pixka egiten duzu, bueno, aber sarrerak, baina jendeak eskatu dugu izen emateetarako eta hola. Ordu nahi ez Lasarteko udaletxean kultur ikastaroin nahi baldin badezu, ba, zuzenean ja, apuntatu bertzea barra-barratik. Berdin pasaz egu udalekuekin, hau lezon bururatu zitzaien, ba, umen udalekuterako eta kriston kolak ite omen zituzten, ordu norain gurasoak eta ez dira udaletxetik pasadar. Etxetik gana apuntatzea dituzte umeak eta listo. Ezketak edo imar baldin badiare bai. Herri bazkariak, ba, kilometrotan adibidez erabiltzen da, irteerak. Gero ja hori, pila bat erabilera eman behar dizu bakoitzaren imaginazioan arabera ja. Bale, ez una. Bale, pixka datu batzuk behiratzen egon geha. Orain arte, gutxi gora bera, 63.000 sarrera saldu ditugu, barra-barratik. 300 ekitaldi baina goiago, hau kontutan euki, 3 urte da makizkugu sarrera saltzen, baina hasieran denazian, ba, hori, lehenoko aipatu dituten bertso sarrerak, plateruena eta EHZ-etako berain sistemak. Ja, barra-barra jarri genuen urtebete ondo-ondo, urtebete egin dugu entxe. Bale? Hori, 60 bat kudatzaile eta 24.000 erabiltzaile. Zer zailtasun edo zer erronka duki ditugun, honekin? Lehenengoa, karo, jendeak erosi martzun, dirua da hor, haber nola pagatzen dut nola egin hori, PayPal ezagutzen genuen, baina beste zer ez. Orduan, bueno, ba, jarri ginen pixkat bankuekin eta harremanetan, eta azkenean txartelarekin ordaintzeko egin behar dezuna instalatu TPV bat edo pasarela virtual bat. Hori kontratatzen da banketxean, azkenean bereiek bereien komisioa eman behar dutelako. Eta hor, ba, gure kasua mahun ginen, hitz egitera, bale, kontratatu genuen, lehenengo zailtasuna edo lehenengo
harridura guk hartu genuna, beraiek ere gaia ez dutela guztiz kontrolatzen. Hau da, esate izue, bale, ni kontratatzen dut, ba, pasarela virtual, ezak izer, ja badakazut zure usuarioa eta venga, konpondu, hemen dazkazu link batzuk ikusteko informazioa, bueno, orduan, lehenengoa jar, gero behin ja egia da lehenengoa instalatzen dezula, oso erresia dira beste guztiek dihoaz, baina gure kasua mentza lehenengoa izan zen pixkat, pixkaleo. Orduan, bueno, azkenan telefonoak batekin besteakin ez dakizzer, pues lortze zuta, no pasa nada ez, baina bai hartzea, jo, produktu bat ari zehaz zuzaltzen, ba, pixkat igual formatu lehenago, edo, bueno, niko higo mendatuko nieke. Bestela guri deitzea, ja, eta nik esplikatuko dut urrengo harin hori nahi, jazta. Bale, bigarren zailtasuna lehenu esan dizueten bezala, kontrola. Zuk, bale, sarrera badaude, baina ez fotokopiatzeko nola egiten dugu hori. Orduan, hemen, hau da, pixkat eskema guk erabiltzen degunana, ordenadore portatil badago, egiten duna, hau eramaten dugu, kontrola egiteko momentura, ba, frontoira, edo bekera, edo behar dantokira. Hemen portatil honetan, deskargatzen dugu datu basea, interneten saldutako sarreren datu basea. Dago router batea konektatua, eta irakurleak wifi dira, kableatuak jartzen baitugu, ba, azkenean jendeari mugatuten diozulako, egun librea egon daitezen, eta hauek ere, ba, wifi dez konektatzen dira, honean, eta esan dute, bale, irakurtzen dut kodigoa, ez dakize zenbaki dan, zenbaki hau etor, oza, badago, egia da, bai, berdea, pasa, bestela, gorria, ez gezurretazkoa da, eta bestela, dagoeneko barruan dago, ojo, fotokopia. Bale. Etzegu, egia esan etzegu, gu ez gara beti, bueno, ja ez gara goten, gu kontrolea, baino egon garenetan eta batez ere handietan ez daigu baino pasa. Osa, pasazegu askotan, ahi, aztu intzait, edo, ahi, ekarri dut kutsako ziurtagiria. Osa, ekarri ordez sarrera, ekartzen dute, pagatu ezu, ja, baino, bueno, gero hori azkenan behiratzen da, eta jazta, baino ez daigu pasa, hola, pilote, fotokopia, guri behintzat. Bale, bueno, gero hemen nebai aipatu kontrolakin, hasieran gu juten ginen lagoenez, ordu nungu baitare, eman barrizkiogu bueltak, nola egin pertsona horri, oza, ekitaldia antolatzen ari den horri, askotan, ba, ez du zertan ezer jakin behar interneti buruz, edo informatikari buruz, ba, nola esplikatu aldan errexena, hori, orduan, iten ditugu gidak, iten dugu telefono nagoetan geda, iten dugu alde egun guztia. Eta azkeneko adiz, nahiko ondo funtzionatzen ari dena, bueno, azken aurrekoa, gero azkena esango ditut, pendrive batean egin diegu sistema, orduan, egin behar duten bakarra da, pendrive asartu beraien edo zein portatiletan, piztu, eta azkenan oso erresa hauek irakurle horiek lortzea ez dain erresa, azkenan garestia dira 800 bat euro balio du bakoitzak, alokatu daitezke, baina bueno, nik ulertzen dut hori gastoa dela. Orduan, baldin badaukazu edo zein irakurle bat dendetan eta edukitzen dituzten horiek liburutegietan da, bueno, hori erresago da lortzea, ba hori konektatzen dute USB bidez ordenadorera, eta listo, bakarra, oza, banaka erabili dezakete, guk adibidez, ba, 12 edo erabiltzen ditugu ekitaldia handietan, 12 irakurle, hauen kasuan bat erabiliko dute, baina igual ekitaldia txikia edo baldin bada, bat arazore gabe sartzen da jende guztia. Bale, beste zailtasun bat eduki genuna, hasieran barra-barratik simaz sarrera saltzen zian, da jazta, 200 sarrera, bat biru lau, 200 erte. Baina orduan hasi zian, batez ere udaletxeekin lanean hasi ginean, hasi zian, bai, baina eskegu gure aretoa numeratu dago, du nahi dugu numeratzea, ez tal, orduan, azkenean sartu dugu aukeratzeko, xerleko aukeratzeko tokia, eta adibidez hau da, noetan iaz ez aurten udaran rugbi, Euskal Herriko rugbi kopa jolastu zuten, ba, mapea betu genien dena, orduan eroslea juten zen, esatezu bat, nahi dut, ba, hemen. Eta gero ja, hor sartu zen, da, bueno, holako gauztak ere sartu barretzaten ditugula. Bale, eta azkeneko zailtasuna edo, hor general ticketseko ikona sartu dugu, general tickets da orain arte kutxeak adibidez erabiltzen zuen aplikazioa sarrerak saltzeko. Horain uste taldatu dutela eta gaina BBK-koekin hor da eta, bueno, Kutxabank. Gauza da, karo, kujuten gara barra-barra eskaintzen, batez ere, ekitaldi txikiei adibidez, pentsatuz, ba, hoien beharrak lasilasai asetzen ditula, eta esaten digute, jo, eske, asko zobeto dago, horain arte erabiltzen duguna, baino, la Kutxa, baino, asko zobeto, asko, oza, gu bakarrekin dezakegu dena, baino, haiek, diru laguntza eskatzea jungea, ba, nire Hondarribiko festival txikia montatzeko, eta diru laguntza ez diat eman. Baina eman diate, generaltik ez beraien aplikazioa erabiltzen badet, eman diate deskontu bat hortik. Karo, orduan, karo, diru laguntza ez diote emate, baina hortik deskontua da nik igual berdin egon nuke. Ez, orduan, gure erronka ahondi bada hori abernolak entzen dugun erditik, edo hasi-hasieran, hasi ginean hau behiratzen, TPV-ena hasi ginean behiratzen, komentatu genien zertarako, junginean area, eta komentatu genien zertarako zen. Eta esan egin bitu, ingo dugu sarren sistema bat, zue bauka zue, baina ez dara gu erabiltzaile bezala, zuen sarren sistema, jer, oso ondo dago, baina uste dugu, badagula danon artean, zegi, osea egia da,
badagura denon artean pixkat igual mejoratu zu dakizunekin guk aportatzen dugu eta egiten dugu zerbait, pues danok, ez? No, claro. Guk juinan gure 25 urtekin area normala da bezala esan zuten. Bai, bueno, no? Pequeño saltamontes, lasai. Es que tanta pixkat, bueno, lasai, itzeingo dugu. Eta orduan, ba bueno, hasi ginen gure aldetik eta gaur egun eta esamar eta gaina harro gaude hortaz, udaletxeekin eta kontaktuan gaudenean badakigu, badakitela / dagola eta bueno, dabiltza hor kontra oferta edo egiten udaletxetara eta jetxi dituzte tarifak normalan bezala, claro. Udaletxeia adibidez jartzen zizkien oso tarifa altuak, guk / 7% kobratzen dugu, 7%ko komisioa hartzen dugu eta hauek baztakit hori bakarrik guk eta hauek bakorratzen zizien mantenimentua, hasierako impresora guztiak eta gero makina horiek ateratzeko tikea ez dakiz eta orain ja pixka diten kontra oferta. Orduan guk nahi dugu pentsatu dala ere, ba, / gaur bere exito txiki bat daukalako eta no? Pixka beldurra maten dielako, udaletxe txiki batzuk kendu hartu dizkigu, orduan, ba, ez dakit. Vale, eta azkeneko erronka hor jarri dugu gure argazki favoritoetako bat kolei buruz, hau da ez dakit Bizkaiko txapelketa bat dan, bertso txapelketa bat, ez dakit finala edo zer dan Arriagan, hori, ilara bat jendea erosteko jendea dalako beste erronka bat. Azkenean guk hor / ematen dugu laguntza zerbitzua ere bai. Telefonikoa, emailez, orduan, ba, hasieran, sarren salmentan oain dela bai, 2009an, ba, pentsatu bertso munduan, ba, badago jende gaztea, baina baita ere tradizioa handia dago ba, jende helduakin. Jende askok, eskeza ez dakila erosten txarrera bat, ez daki esploradore, oza, ez daki interneten. Ba, orduan deitzen zuen da eskezin dut erosi, ez da bil. Bueno, venga, eta gu gure pazientzia guztiakin. A ber, eman jozu eurdinari, irikitzen da, ez dakit zer. Eta, bueno, horrela ikasi dugu pixkat azkeneko bezeroakin tratatzen, pazientzia hori hartzen, eta gero eskertu dute izuela, jo, eskerrik asko bituta erosi dut, eta ez dakit zer. Gero horiek iten zutena da, behin sarrera horien kasuan adiez bonoak, ez? Jende heldua, pues bonoa txapelketa guztia tragatzeko, ikusteko. Imprimatzen zuen, eta ite zuten plastifikatu. Claro, ez galtzeko, karteran bonoa, hiru hilabete duratu behar dit, plastifikatu. Claro, izte zehazu, gauza plastifikatu bat, eguzkia, kristonola, zure laserrakin, ez du irakurtzen. Ordu, no, ez eskinik izan zidet, ondo ero zidet, baina zera zidet, hau da, urrengoan ez plastifikatuta. Eta orte zean txukun da, ez zuten plastifikatzen urrengo, holako gauzak. Edo eske da, bueno, azkenan jendeakin, ez dakit denok, jendeakin lan egiten dezuenak ere hola laguntza zerbitzuetan, ez? Ba, bakoitza bere abentura dazka. Pues que erosi, o sea, perritxo eta porro erosi dut larunbat goizeako eta eman dit igande arratsaldeako. Se ez zeni eman diozu, ez, ni botoia eman dio goizeako eta imprimitu zait arratsaldeako. Bueno, aldatuko izugu, osea, lasai. Holakoak, baina bueno, gero egia da ere bai jendeak eskertu izula pia. Jo, ba, ze azkaren entzun dezuen, eskarrik asko eta hor bastante ikasten. Bale, orduan, etorkizunerako gunundik ikusten dugun / kasuan adibidez, sarrera kontrolatzeko, hau etorkizun hurbila jain dugu. Lehen esan dizuten lektori horiek, ba, nola oso garestia dian, eta azkenan ba, batzuei konpensatzen dien, baina askori ez, egin duguna da aplikazio bat, kasu, momentuz Androiden bakarrik iPhoneen bidean dator. Bazuk deskargatzen dezu hori, aukeratzen dezu zeinan zure ekitaldia, ba, logeatzen zea zure, izena, bueno, zure erabiltzaileekin, eta zuzenean ja horrekin irikitze dizu, benga, hasi ja, eta orduan zure smartphoneakin eskaneatzen duzu sarrera eta ematen dizu berdina, gorria edo berdea. Eta hau ba nahiko, egia esan hasi dira erabiltzen, hori, 400 sarrera arte, eta oso suposio daude, gaina pasatzen azkeneko biak bat Bartzelonan eta bestea Londresen, itzen, usak gurekin guk esplikatu gabe, ze azkenen igual momentu batean egun gaitezke esplikatzea, eta betu, eta badakigu aseguratzen gau lertu dutela, baina beti ez, ba, Londresen, bueno, hau bialte izut, probatu, eta esan digute arazori gabe, eta bueno, ondo joa. Beste bat, ba, ordain bideak, ba, Google Checkout, edo, bueno, datorren ara moldatu beharko degula badakigu, ba, orantxe dauden bezala kreditu txartela PayPal elbideratza, pues, espero dugu elbideratza pixkanak aber kentzen dugun, eta datozenak jarko ditugu. Beste gauza bat eskatu digutena, ba, leiatilerako aplikazio bereziak edo egitea. Orain leiatilean jarri dezakegu / eta saldu daitezke sarrerak, baino eskatzen digute, ba, karo, jendea dago ohitua jaketakian erosten duten ba, pixka berezia izatea sarrera edo beste paper batekin edo orduan impresora bereziak edo azkarrak ba, olako zerbait sartuko genuken sisteman eta parte zineak eta saltzeko daukagu zailtasun bada gero beraiek informe bat egin behar dutela ministeriora bidaltzeko. Eta informe, zenbat sarrera saldu dian, ze pelikulana,
datu pila batekin, informe horiek ofiziala dira. Orduan, bueno, dazkagu hor bezero batzuk zai eskaera horrekin eta gu ere ba zai deno baietz esaten bai dute, denak onartzen bai dute, ba vale, ingo dugu sartuko gea beren jena hortan, baino gero hori den hainbar baldin badago eta gero ba general ticketsetik saldu behar baldin baituzu, ba ez pixka gaude hor, orain horrekin. Eta bukatzeko eta importanteena difusioa. Ez dugu, bueno, aktinen orokorrean nik uste dut guk esaten degula ez degula ondo egiten, ez dakit ez degula ondo egiten, ez diogun denbora gehiagi dedikatzen ero ni, ba, azkenan sartzea egun erokoan eta benga, eta gure barra-barrako kompetentziari, ba, ikusten ez dut da, hola, toki guztietan, denbora guztinkak ematen, behitu, sarrera gu, behitu, ez dakit zer, eta guk hori ez dugu, oa, nik ez dugu egiten, hori nik uste dut hori pixkat gehiago lantzen degunean, ba, bueno, hau disparatu daitekela, bueno, a ber, arteatzen dugu denbora eta errekurtsoak horri emateko. Bale, barra-barrakin lotuta eta udalen esan dizueten aplikazioa Kulturize ezagutzen duzu, Android eta iPhone-erako agenda, ekitaldien agenda. Atzeko filetan bai eta aurretik an ezakit, bueno, ba gaur deskarga 8 deskarga edo ukiko ditu orduan. Kulturize da aplikazio bat hartzen dituna beste inguruan edo interneten dauden kultur ekitaldi agendak, bale? Eta informazio guztia horri bateratzen du Android eta iPhone aplikazioan. Orain arte joan behar dugu, ba, ezakit berriako agenda ikustea, Donosti kulturako agenda ikustea, ezakit zer, ba, guk egiten duguna Kulturizen hartu informazioa, eta dena bateratu. Noski barra-barrako informazioare hartzen du, orduan zuk ekitaldi bat sartzen baduzu barra-barran, zuzenean ja Kulturizeko agendan agertzen da. Bale, Android eta iPhone entzako, sendeten bezala. Iten dizuna da, aparte agenda normala erakutsi, bazte ekitaldi dauden, bilatu dezakezu herrian arabera, edo jarri dezakezuzuk filtro bat, jarretzak ezu kilometro erradio bat, esan, bueno, ni nagoen tokian nagola ere, abisatu, nire inguruan 20 kilometroko erradio baten barruan dauden ekitalditara. Da, kasu honetan, Tolosako inguruko ekitaldiak esango izkit. Eta gero indezak eguna da, informazioa iturria gehitu, ba, horri ikusituzue batzuk, baina indaitezke ez momentutan, eta horregatik eskatzen izuet, ezagutzen badezue hola informazio iturri interesgarri bat edo ekitaldi asko sartzen dituzten horbait, ba, esan guriz, eguri interesatzen dugu jakitea zein dian, da, bueno, sartzen ditugu Kulturizen. Azkenan doako aplikazio bada eta guk ez dugu ere ez irabazen, baina behintzat difusiorako balio du. Ikusten den informazioa, hori, behin ekitaldia aukeratzen badezu, ba, nola joan area, ez badakizu juten, banatu dezakezu lagunen artean, ba, bai emailez, WhatsAppetik, da on modu guztietara, gehitu dezakezu zure egutegi personalera, ostra, ezazutzeko, ba, Google kalendarrean pasatzen dit. Eta noski, barra-barratik saltzen badia sarrerak, erosi daitezke zuzenean mobietik. Beste ez digu hori egiten, baina pixka barra-barra emateko beste bultzatxo bat, ba, erosi ditzakezu hortik. Bale, orain dauzkagun informazio iturretako batzuk, ba, hori, barra-barra musika zuzenean, kulturklikeke, bertsozalen, bibo, karrik, bueno, zein, eta egiten duguna da RSS bidez hartu. Orduan, edo beraiek ja hola baldin badukate zuzenean hartzen ditugu, eta bestela detetatzen badugu interesatzen egula baten bat, ba igual deitzen diogu, eta zuen importantzen izue, hola eta hola jartzen badizue, barra osa, sartzen da Kulturizen, da, bueno, batzu sartu ditugu. Orduan, gero esango jazue, baten bat hola baldin badizue ez dagona, ba jarriko dugu. Bale, eta utziko izuet Kulturizeko promozioko bideoa, azkeneko hitzaldian hau aipatu nuna etzun ondo funtzionatu teknikoki, orduan hemen jarrikoet hola ikusten duzu, bale. Bueno, konzeptua ulertzen da, ez? Osea, bale. Bale, cambio,
Oain, barra bukatu da, aztu hau bukatu arte sarrerak, eta dingaranga beste proiektua. Horren ikusiko dugu beste aurkezpen bideo bat, baina pixkate gelitu behar dezuna, eta produktu esklusiboak edo produktu garestiak, merke, oso merke, nola lortu daitezken edo lortzeko plataforma bat. Bale, jarriko izuet bideoa eta gero azalduko dugu. Bale, orduan, da enkante bat, subasta moduko bat, parte hartzaileek eta orain ikusiko egun nola mojatzen dutena. Honen funtsa da azkenan eredua, bere ereduan dago. Eredu tradizionalean guk zerbait garestia erosi nahi baldin badugu, pentsatu iPhone bat, ezagut, behar dugu nik, behar dut diru auki, erosteko produktu garesti hori. Ez? Gauza da, importantena da diru aukitzea, hori erosteko. Berdin da nintzen nahi zen, diru aldimakat, erosingo dut. Bale, egun nahi, igual da. Personak igual dio. Euroak eta produktua. Guk egin dugu eredu hau pixkat aldatu, eraldatu. Dingadan gankasuan, euroak ez dira garrantzitsuak, garrantzitsua da pertsona. Nik jolastu ingo duterako, produktu hori lortzeko. Bale. Orduan, nola funtzionatzen duen? Daukagu alde batetik produktu esklusibo hori. Zerbait garestia. Dago atzera kontaketa bat. Atzera kontaketa horrek, hortan daukagu erroju bat. Deno gaude jolasten, imaginatu, 30 segundu. Dun 30 segunduek, 30, 29, 28, 0-ra izten denean bukatu da. 0-ra izten denean azkena pujatu dunak, azkena klikatu dunak, horrek iraziko du. Bale, orduan atzera kontaketa bat. Eta azkenei dauzkagu dingak. Dingak guk jarri diogun izen bada, azkenan txampon berezia, edo bueno, zenbat aldiz klikatu dezaketen. Bale, zoni sartzen naiz enkantera, subastara, eta dauzkat 20 dink. Ba, denok dauzkagu 20 dink. Denok daukagu 20 aldiz klikatzeko aukera. Ez da beste subastetan bezala, aspertu arte, o diru abukatu arte, o horri biltzea. Hemen parte hartu alizateko dinga batzuk eskatzen dira, ba, imaginatu, ba, iPhone bat zorzkatzen dugu, 20 dink balio du parte hartzeak. Dun, nik daukat kreditu bat, 20 dink pagatzen ditut, sartutan nago. Danak sartzen gara 8, eta gaude, 8 jokalari, gero ezingo dira gehiago sartu, eta 8 hori dazkate bakarrik, 20 aukera klikatzeko. Dun, pixkat berrentasun hori dago. Bale. Hemen, gaur goizean indegu nahi eta ensaio txiki bat grabatua, erresago azaltzeko nola funtzionatzen du. Bale. Kasu honetan, iPhone-a zozketatu hartun 9:45. Bale? Eta nik egin dut hemen sartu eta izena eman. Nahi nulako jolastu orduan. Sartu ezagitzen bat ding zian, 20 dink pagatu ditut parte hartzeko. Eta ja sartu nahi zozketan, da ni bezala, ba beste 5 pertsona. Bale, orduan, orain hasiko da, hemen hasi da ja. Hasi da zozketa, orduan ikusten dugu hemen beran, urdin honetan, zenek eman dion, zenek dingatu duen, kasu honetan lehenengo Alexek eman dio, gero Martek eman dio, gero berriz Alexek, bai, hemen ikusten ditugu erabiltzaileak. Hemen goran, ikusten da kontadorea, segundero hori atzeaka kontaketa egiten duena. 28, 27, bai, 0-ra iristean, kasu honetan, nagorek eman dio azkena, ba, nik irabaziko nuke. 0-ra iristen bada, bale.
Hemen gehikatu ematen badio norbaitek, ba beste bat iritsiko da, beste bat emango du. Norbaitek gehikatu ematen dio bakoitzean, prezioa ioiten da sentimo bat. Hasten da, zero, produktu guztiak hasten dira zero sentimotan, eta norbaitek ematen dio bakoitzean, ba sentimo bat gehiago. Oain esprobe bat ematek emango diola, bale? Unaik eman dira diez, eta martak bide batea, orduan bi iodia. Bai, ulertzen da ez, pixkat kontzeptua, bitartean, beraka da, orduan hemen beran ikusi dezakezu, dena, nola jundan historia guztia, eta hemen bost erabiltzaile daude parte hartzen. Sartzen bagea ikusiko genuke erabiltzaile guztien zerrenda. Beste olako enkantetan zuk ez dakizu, zu bakarrik zaren jolasten, jende gehiago dagoen, norbait dagoen hor robotakin, o norbait automatikoki dagoen zure kontra, ba, prezioa iotzeko eta garestiago lortzeko, hemen ez, hori alde hortatik gardena da. Bestaletik hemen ikusten dugu produktuaren informazioa, eta esaten dit nahi, 10 din gelditzen zaizkidala. Zuk momenturo dakizu zenbat gelditzen zaizkizun, dakizu bestek nola jolasten nahi dian da zenbat aldi zeman dioten, orduan ja hor, zure estrategiak entzakezu, informazio guztia daukazu. Gaztela gero nola datu horiek ondo kudeatu eta pixkat abila nola izan. Bueno, hemen ikustez edan hakin. Denbora erreala handi joa, horre ere teknologia aldetik nahiko berrikuntza da, Comet erabiltzen du zerbitzariak, eta gauza da, sinkronismoa oso zorrotzera ematen dula. Horre alde horretik ere, ba, bueno, gauza teknologia berriak erabili ditugu. Gure hemen bitu, azkeneko aitziarrek, ba, 15 segundutan inorrek egio ez badio pujatzen, ez badu klikatzen, ba, aitziarrek iraziko du eta 19 sentimo eramango ditu. 19 sentimo ordainduko dituzke. Bale, bukatu da, eta irazi du. Bale, orduan ikusten dugu menola bukatu da, 19 sentimotan itziarrek, eta hemen ikusten dugu azkeneko emaitzak edo juna ireke denak ikustea, baina guen azkenekoak. Hor kasu hortan lehenengo hiruei, iten dioguna da dingoiek parte hartzeko gastatu dituzten 20 dingoiek bueltatu dirua. Orduan lehenengo hiruak ez dute zer, indute jolastu bakarrik. Lehenengoa gaina ordainduko du 19 sentimota eramango ditu iPhonea, beste guztiak, bekoek, galdu dituzte beraien dingak, eta hiru horiek, lehenengo hiruak, ezer jolastu dute. Bale? Orduan, zer ez da, pixkat, ez da zozketa bat, ez dago estadistika, ez dago azar, ez dago zu dezkezu datu guztiak, eta zuk hor, manejatu behar duzu edo zure estrategiak erabili badituzu hortarako. Ez daude robotak, bestetan egon daitezken bezala, badakizu zeintzu dauden parte hartzen eta informazioa guztia dakazu, eta ez da, deskontu bat, azken aldiontan enbeste dauden bezala, jende askok produktu pila bat eroste ditulako deskontatzen dena, produktu bakarra dago. Baina, denon artean, azkenan ari gaur daintzen, batek bakarrik eramango duen produktu hori. Bale, adibide batzuk ikusteko orain artein ditugun dingenak, ez smartbox hauetako bat, azte buru pasa bat, 20 sentimotan, iPodak telebista 2 eurotan, bueno, pixka denetik, hau webunan ikusi ezakezu, webunan daude adibide guztiak. Orduan, probatzen dezuenean, irabazi nahi baldin mazue, irabazteko gakoak, zein dian, lehenengo estrategia, pixka eta bila izan behar dugu, haber, jendeak nola egiten duen, jendeak kontatzen dugu, irabazlei galdetu egiten dugu askotan dut, ze, bakazu truko bat edo, bakazu, eni joa bain trukoak esatea baino, bazkate, esatizu, eni paper batik egin egiten nahi, ez dakizea puntatzen eta beste eta hola, eta, bueno, badago bat, behin baino gehiago irabazi duena, bueno, badaude, esnet. Beste aletik, ba, intuizioa erabili behar duzu pixka, azkenean beste jende gehiago dakazulako, eta pixka eta asmatu imar duzu bestea zein gogun, haber, honek saitu ni mango jo, ez dio mango, nola ingot, no, pixkati bilartzea aloro, eta azkeneko autokontrola, kontrolatu martza. Ze, karo, asiren ematen maizkiozu zure din guzti gazetzen maizkiozu lehenengo minutuan, ba, zer gabe gaituko, zera. Eta ez bazo gantatzen da, bestatek ematen dio makoitzen ematen maizkiozu, bueno, bale, orduan kontutan eduki hauek, probatzen dezueneako. Hori, bantxe gaudela beta fase batean, ez dugu ere kriston pila zabaldu, ari azkenean frogatzen. Ba, ari frogatzen bai ordu tegiakin, noiz funtzionatzen duen gehiago, ari frogatzen produktuekin, ba, ze produktuek daukaten arrakasta hor jendea, ze produktu erotara apuntatzen den. Guk ateratzen dugu konbokatoria bat, aurkezpen bat egiten dugu, ba, produktua o datorren aste artean nahi ez. Ikusten badugu ez dela minimora iristen, ez dugu ez ateratzen. Horrekin ikusten dugu, jo, ba, behitu, telebistak, exitu daukate, jartzen badugu erropa, ez horako testak egiten nahi, orduekin, berdin. Gero ingo ditugu horren arabera, doitzelanak egiten nahi gaia, ingo ditugunak, eta beti bezala, ba, difusioa pixka behatzen nahi gaia, zen medio edo erabilitzak egun horri bomboa mateko, azkenan behar degulako erabiltzaile pila bat horiek aurrera atatzeko.
Ai, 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 zer barkatu? Zuek asuntako gogoa. Ba, osea, badaude antzekoak, badaude planteamendu hori daukatenak, azkenean subastaketa, baino olako gardena eta dagona, ez dago, osea, bai. Bale, orduan, bueno, hau honekin bukatzen dut ere dinganga, eta pixka bat gelditzeko ideakin ikusi ditugu gure bi proiektu potolo, ba, barra-barra eta dinganga, baino ez zaitezen geratu horrekin bakarrik. Beste azkeneko bideo erakutsiko izuet, pixka azkenan ingenieritza bagela eta ingo degula, ba, pixka buruan dakazuena edo daukatena, edo, bueno, proposatzen dut zaizkigun edozein motako proiektuak. Hina horre gara, Hane? Hor, oso, oso ditula, oso dugu. Zan? Hor, dingi, otan da horrek, erosten di, edo bentzen di, edo... Bai, zuk ematen duzu izena, webgunean izena ateratzen da, eta ditugu pak desberdinak, imaginatu. Eunding, x euro, holako gauzak. Oain aiga probatzen ere, prezio hori nola ajustatu, hortarako aiga ere doitzelan egiten, ba, zenbatean jendeak zenbat dagoen prez gastatzea, ba, imaginatu, bost euro dirtako, ba, ez dakit zenbat pak daukazu eta holakoak. Guk erosten dugu. Zuen da zenbat, momentuan, obviamente, zue erosiko zuen, zue jarriko zuen, zue jarriko zuen, zue jarriko zuen, zue jarriko Gero begira, zuek esportatzeko azkimo daka zue edo ausaltzeko beste batzuen esportatzeko edo... Gerora, aiga modu desberdinak edo behiratzen, eta horietako bat adibidez da, pixkat babesle edo olako figura bat hartza, patrozinadore moduan ez, adibidez produktua saldu, produktua lortu ordez, bere prezioan, bat dendara jundan erosi ordez, esan behitu, nina bazu, hemen aterako izut, saldu nazu merkeago, eta horren bidez eta behar ere, de paso difusioa egiten diozu berari. Hori izan daiteke bat, beste bat izan daiteke bai, saltzea beste bati, bai, esplotatuko duna, horako gauza behatzen dira. Momentuan oain, guk ez dugu ezer erosten eta dinga ateratzen denean, orduan erosten dugu, askotan igual jartzen duzu bai hori, ezakit, telebista bat, eta imaginatu guk erosten dugu telebista, eta gero ez da ateratzen, ez dugu asmatzen eta ez da ateratzen orduan. Txoiten dugu, ateratzen bada, irabaz, orduan erosten dugu momentuan. Bizate, erosteko ropa zuetan dugu izan bai. Bueno, ba hori, bideoa. Galderarik edo baldin maukazte.